Ispiluari begira jarriz gezur asko ikusi ditu, irudikatu ditu errealitate ilunak behar. Ez ziren gisa benetako bizia nun zen galdetu du. Isiltasuna pausatu da, eten gabeko soinua, zarataitsua. Ezinezkoa gertatu zaio egiari, oiu gardenik egitea buelta eman du, ispilua ahaztu eta ikaraz joan da, etorri den bide beretik itxurak aztuz, norbezarkatu ez duela. Bazuen lagun bat susmopean, ezin lotu, ezin elkarrekin jolastu, eta ahaztu egin du iraganeko jolasa zerbait. Ikusi du argi oker bat, eta betirako joan da zalantzara.